janarion maitale ongietorriak Nafarroko janariak saio honetara. Gaurkoan, Xaloa Telebista Arantzan hurbildu da eta hain zuzen ere Burlada jatetxe ostatuan gaude, hemen bertako nagusi eta sukaldaria denekin Ester Burladarekin geratu gara eta bi plater prestatuko ditugu. Ez galdu gaurko Nafarroko janariak saioa hasi behar dugu eta. Beno lagunak, erran bazala hementxe gabezi Arantzako Burlada jatetxe ostatuan eta nire alboan Ester Burlada, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zueri gure gana tortzeatikan. Zuen gonbidapenatik, eskerrik asko nitz. Bueno, errai duzu gaur bi plater imar ditugu, ezta? Bueno, gaur imar dugu ensalada de pato bat, eta gero inentxugu torrija batzuk. Erki orduan izan da plater, lehen biziko plater bat eta postre bat, ezta? Bai, horixen. Bueno, zu hemengo nagusi izan zela, sukaldaria, eta ni zure laguntzaile, hau zure pintxe izan naiz. Bale. Ester bertako nagusia da eta baitere sukaldaria, orduan berarekin prestatuko dugu gaurko bi platerak. Ega, erran, zer egin behar den? Bueno, a ber, hasiko gara, lehenbiziko litxua nahi baldin baduzu, pues montatuko dugu litxua. Joan ez orduan litxua egin jartzen? Bai, zuparatu hori hor. Erki. Haitzongi. Hau erran dugu atikin inen dako da. Bai, atikin. Mollejakin, magre, jamon, de pato, eta hemen txen badugu foa puxka bat, gero plantxan azkena itxeko. Erki. Hola pixko bat. Denekin duzu ongi ongi bildu. Hola bai, permanente bat bazala. Erki. Eta guain magrek hemen markatuko txugu. Hau zure emaen dizutiteko? Bale, muy bien. Zu, Ester, zenbat urte daramazkizu sukaldari moduan? Bueno, nik bizi guztia daukat hemen. Bizi guztia sukaldari moduan, ez da? Bai. Aha. Eta zenbat urte dauzka Burlada jatetxeak irekirik? Pues irekirik antxu, 76 irekitzen, eta 55 urte irekirikan. Bai. Nahizu hau paratuko dugu hemen, oain? Orain mollejak hemen jarriko dut? Bai. Bai? Holtzen jarriko dugu. Oain nahi batzu netikan pixkot eman. Mermelada? Hemen, bai. Bueno, bai, nik ineko gauz bat da, bai, mermelada antipura. Botatzen dut baixterrin edo gaintikan? Dena mezklatu. Dena nazi? Zenbat? Geixigo. Bezera gehiago? Bai. Azti? Oain nazi pixkot. Zerekin nahi zuen nazia? Unekin berakin. Holtzen nazi zu joan nazten. Gaurkoan ensalada, atezko ensalada bat, unek ikagarrizko harrera hon omen du, ez? Bai, unek, hau saltzen da hitzongi bino. Bueno, dire gauzak egigore saltzen direnak... Ensalada pila bat egin ensalada pila bat egin txugu, babarrunak, hilar gorrilla Arantzako erosten dugu, itxeko odolkik, hori denak hitzongi saltzen dire. Orduan, Arantzako... Beldo txerria eta solomilua eta dentikan. Bueno, Ester, Burlada jatetxera hurbiltzen dena, zer aurki dezake hemen? A ber, hemen ematen dugu karta, ematen dugu menua, eguneroko menua, asteburutako menua, hamburguesak, sandwichak, bokadilu, pizzak, eske guain ja dentikan. Eta gaina zuen hamburguesak ere baute berezitasun bat, ez da? Bai, gure hamburguesa izena du hamburguesa kaltxer, gure itxik izena du kaltxia. Bai. Eta orduan, patu ginean hamburguesa kaltxe izena eta egile erran ongi saltzen da. Bai. Eta hortikan aparte erran duzu, baitere dituzula bokadilu, pintxuk... Bokadilu, pintxuk, ez dakit, arkume herria, solomilua foakin, solomilua guarnizionikin, arraiak, hori kartan dentikan. Eta, guan gehien bat, hauniz saltzen da, hamburguesa, bokatak, hori, plater kombinatuk, pixkot... Zuek ere baduzu jangela barruan eta kanpone baituzen mailak eta... Bai, gu badugu barrenin jangela bat, kanpoa eta badugu goian beste bat. Beste bat duzu, Bai. Kanpone ikusi dut baduzula brasa. Bai, aurten gogotu zaigu, udan eskaindu behar dugula brasa. Eta brasan egiten dugu churrasco, ollaskoa,
txuletak brasan, eta bueno, badu, bai, jendik Harrera ona. gustatu zio, bai. Gero, Bertan egotia kanpoan eta ikusten duzu nola egiten horrek. bai, eta jendiri gustatu zaio hori. Eta bueno, a ber, saiatuko gara udan, gero negun kanpun ez garariko igual brasa, baina, bueno, udan, bai. Orain, uda, edu Eta zaigu horitxe. eta horretan, ederki. Nola pasa duzue, aurtengo... A ber, aurtengo... Pandemia honek zer nolako eragina izan du? Aurtengo eta joan den urtekoa zandu da zaila. Bai. Binon, hombre, denak gauz txar guziek ona zerbait ere irausten dute, ikasten da zerbait. Bai. Binon, egila da, ni konturatu naiz, bertako jendik zemat lagundu digun, eta torri da jende pila bat bertakoa, orduan, ideki duki dugulikan jendik bai egin du bere torrer hori, eta gu haitz, pues hori agradezitxu gaude bertako jendik. Hori eskertzen duzu pila bat, Bai. ezta? Bertako jendia mugitu Bai, dela, bai, eta bai, horrek, bai. horreri esker, segitu duzula Bai, lan, ezta? bai, por supuesto. Pues eskerrak emati ez da, baina Bai, bai, bai. ez? Bai, itzen Eta holtzen. Hau zekin duzu, orain Bueno, reservatu edo hau botatzen duzu? reservatuko dugu hemen, Bai. oain inen dugu foa eta utziko dugu hemen txen. Hau, hola, Pasatzen duzu foa orduan? bai, paratzen altzu foa hemen txen. Holtzen. Eta endiri horiek ere marko dire... Bai, horik paratuko txigu lau baixtertan. Bai. Joen naiz osto batzuk eta kentzen? Bai. Bai. Zuri bertako produktuak erabiltzea ikarri gustatzen zaizu, ez? Bai, a ber, Ilar Gorrilla erosten dugu hemen arantzan, Mikeleri... Mikel Leizari, ez da? Bai. Aha. Posok erosten dugu Maktikon, aragia erosten dugu pues, batzutan Donestaban, bestetan Seineri, Bai. eta hola, Donestaban suman gehientan erosten Aha. dugu. Bueno, dentan aritzen gara pixko bat. Nien betide saiatzen zaten Nafarroko produktu erabiltzen, eta Bai. bertako ekoizli... Eta edo- beldotxa bertakoa, eta holtzen. Zenbat tomate gehiago nahi zu jaztia? Bai, ongi, Hola. bakarra, Bai? hau nik jazten diotola pixkaten Baizterren? Vale, pues. hortzen, iruditzen zit politagoa. Bale, konforme. Venga, nik Holtxe. zuk eraiten duzu modu. Oain ja botatzen aldiozu herreri gatza, Gata, bai? eta hor baduzu olioa eta vinagre Olio beltza, beltza. jazta Vale. nahiko gatza, Bale? bai, eta baina horixen pixkot egin dugu Zer nasi, hemen manitu horrekin duzuna, eh? manitu horixen, honekin manitu, Gauza bat, botatzen zu lehen direziko ozpina eta ero hau, edo Ez. kaso honetan berdin hau dena mezklatua dago. Bale, orduan botatzen diot. Bai, holtzen, Hola? pixkot gehixigo, Geixo. bai, jazta, Hor, listo. Venga, pues. Ni eskaixen ibilti dute, Berziti bihurtzu edo azken Ez, ibiltzen duzu? hori gero, Vale. paratuko dugu hau hemen txen erdi-erdien, Bai, eta manen diogu gatzalodi pixko bat, ederki. okatzen dutxugu hola pixkot denin, Bale? bai, zuk, Intxaurra batzuek eta jazten txugu, ez da? Hoixen. Bale. Lehen ez geneukan horrelako otxurerik intxaurrek eta sartzeko. ez, binoan ja... Eta den da falta gehiago- botatzen, ez da? Bai. Bai, gure amak iltxaurrak eta ezkion sartzen deus Ez? erire. Binoan ja dena da iltxaurra eta pepitak eta... Bai, ez da? Bino, bueno, pixkot imar da baitere. Gauz hona dire. Bai. Opatuko dugu hola. Jendik, harrera hon izaten jo? Bai, bai. Ensalada eta harrera hon Bai, izaten dute? hau ensalada hau adibidez saltzen da aitzongi. Bat, Bai. jugu ensalada gehiago, ensalada gaztana, txipironana, ollaskuna, bakailuna, pila bat. Bino Bai. gehiena saltzen dena da hau. Jendik, ikarri maite dut Bai, ensalada, bai. ez da? Atia gustatu bartzizu, ensalado jateko. Ja. Ez bazizu atia gustatzen, Unek dauzka, errandu magreta, molleja... magreta, mollejak, jamon, bueno, magra, bai. foie, eta guan paratuko txiguok. Magretak, Bai. Eta zure salsa sekretori, bai, haitzen dit. ez dakit. Ona, goxu bat etzen da, baina erratxin zute, gustatu behar da Atia, atia. gustuko behar dizula, eta? Kriston pinta doka. Holtxe? Ester. Gero probatko dugu. Ba. Bai, Aitzongi, hola Pues jazteko holtxe. zerokeia?
Orain botatzen duzu gaintikan. Oltxe? Mira, jarabe Eta listo. de Modena. Bai. Izango litzateke. Bai. Orduan, hau ja, lehendabiziko platera bat. Hau lehen da biziko platera. Listo. Bada jende haunitz, Bai. bakarra platera hau jaten duna eta gero postre bat. Eta hemen aukero hori ere badago, ez da? Etorri, Bai. ensalada jan, eta gero postre bat, Bai, kafe bai. bat izan bat, Eta gainera guain, nik uste dut jendik ez du hainbeste jaten, hola lehenbizikoa bigarna baitere jaten dute, bino gehien bat hola holko ensaladak eskatzen txustelikan, da gehien bat ensalada eta gero bigarren platera bat. Igual ez dela jendia hainbeste denbora erabiltzen mai batian do zer den, ez? Ez, bai. Jenditik buelta eskat Hori zer da, den, horrelako bai. zerbait egin, Bai, edo eta martxa. Ez dakit, edo hamburguesa kaltxe bat, edo bokata bat, eta postre bat, eta hori bai postria gustatzen zaio. Gainera postrik, bueno, Zuek egindako dire postrik? postrik denak guk egindakuk. Batxugu 15 postre klase diferente gionek eginak edo, hola, batzutan, pues bueno, erraten dugu beste bat berria bino, a ber, ezin da dena, Aha. eta holtxe. 15 postre badituzela, Bai, eta hori bai. aipatuta imarko orain postria. Bai, hori xen gainera. Orduan, hau utziko dugu hemen, ja lehendabiziko platera edo, eta hasikora postrekin. Venga, pues, minutu bat eta berehala gatoz. Beno, Ester, orain postria. Bai. Hau da, a ber, torrijak, Bai, eta da pasta beresi bat. beresi edo. bat, eta egiten txugu pues, moiztu, Bai, eta paratzen txugu, bai, Holako hola. maixeletan Bai, dorrela? sobera lodi-lodiare ez, bino, bai, hor nola ikusten zu, sobera lodia? Ongi. Hor ongi? bai. Hau normalin ogi egin ikin da? Bai, bino nik Zuk egiten egiten zu? nekin, porque Goxogu. goxogu direlkoz. Erki. Eta paratzen txugu bezperan Bai, esnia eta kanela pixkotekin, aha. Osa, behar dute egon urdu batzuek? bai, Esnez. pixkot gozatzeko eta Aha, gero ok. ja presitzeko. Aha. Eta bezperan paratu eta gelditzen dire holtzen, Iken juzu esnikin ongi esnia eta kanelakin. Aha, erki. Esnia irakin eta Bai. kandelakin. Bai, bai, bai. Kanelakin. Eta pues, gelditzen dire hola. Aha, erki. Ta- Orduan, horrela dugula esnikin eta ongi edo esni ongi xurgatu dutela, hori zikin duz orain presitu. Bai, Aha. bero-berua patu zertagia. Bai. Unetaz aparte, erran duzu lehen, 15. Bai, unetaz aparte, a ber, batxugu egiten dugu gazta tarta, sagar tarta, kafe tarta, 3 txokolatezko tarta, samingoxo, kulan de txokolate, kanutilu kremakin. Osea, burlada jatetxetikan ezin da ateri postre bat probatu gabe. Ez, Nahi eta nahi, egia da- Esterren postrik nahi eta nahi ez probatu gabe. Bai, bueno, esterren postrik igual nerik bino gehiago dire, nire semia baitere aritzen da sukaldin, eta arek egiten du postre honak, eta baitere nire alabak, bakarra nire alabak hemen dagolikan, bino bestela nire semitan, bino semia baitere postretan hona da. Zenbat lagun egiten zen lan hemen burlada? Hemen egotzen gara, badugu kanpoko jendia lanin, Bai. bino nire semiatani. Aha. Eta bilek aritzen gara sukaldin, bilek zerbitzen eta bile barran bihar baldin bada. Aha. Bino urare sukaldari ona da. Abai, Bai. amatik ongi ikasia. Bueno, nik uste amatxitik. Abai, amatik. Bai. Ni haitz sukaldari ona ez nintzen, bino biharrak irautze dit, pixkotik irauz dit. Eta holtzen, Bueno, ikusten dut ja presitzen da kolore politatzen nahi direla. bai. Nio pixkot gehiago Bai. gustatzen zit presitzia zengatikan. Bestela barrena gelditzen da izbera. Orduan, nio haitz postre goxua da. Bai, kanpotikan gustatzen zizu Bai, horrelako... doratu egotea. Bai. Erki. Uneke haitz harrera honi zen du? Bai, bai, torrija, bai, beste postrik ere bai, Bino torrijak hierran ahitzona, eta etxeko tartak ere saltzen dire ahitzongi. Denak itxin egindako Denak. postriak. Denak, bai. Eta bada norbait itortzen dira bakarra postri jatera? Bai, bai. Bazkare Eta unitzek egiten dute, pues hori aiztin erran duguna. Igual jaten dute ensalada bat eta postria.
eta edo ez dakit, hamburguesa kaltxe bat edo plater kombinatu bat eta, bueno, plater kombinatu gehixiko da, baina postre gustura jaten dute. Bai. Gainera, hemen razioak ere ederrak bai, eta gero gainera egiten dire momentun. Oke zintzu egin lehen ogotikan eta gero berotu taman. Hori da, lehen momentun egindako postre direla. Bai. Aitzungi, behin pixko plantxan da pasatu dugula, orain? Botatzen diogu azukre pixko bat. Bai. Eta hori geldituko da... Hau da hitzona, bakarra hori da. Gelditzen da dena gorputzen. Hola, itxekia. Mendaurko guelta egin tondoren. Mendaurko guelta egin edo joan tondoren joan ez ez. Bai. Igual ziztera, joatuko gugu gehiago sartuko dela ez, abian tondoren. Bai. Ze ona. Eta hau gelditzke holtzen. Deus ere gehiago ez digu matxen, ez elato, ez nata, ez deus, eta bera... Nahiko zapore... Bai, nahiko gustu badu eta... Eta ja horrekin nahiko dela, ez da? Bai, bai. Bueno, Ester, bi platerak intxugula eta gain, probatzio etxeritzi ditzen? Bueno, probatuko dugu hortxen, atanin gaur egulde derra da, eta janen dugu hortxen tekatuko dugu pixko bat. Zukerran ardo pixkotekin. Bai. Zukerran gero ze ardo jarriko digun aiztiko ensaladarita? Bueno, nik jarriko nioke inurrieta beltza bat. Aiz goxua da. Jendik eskatzen du haunitz inurrieta beltza. Batugu ardo ego, binon Nafarrokoa gehien bat hau eskatzen dute. Hori gustuko duela jendia eta gaurkoan? Bai, xurilare inurretana ahitzona da. Baina gaur edanen dugu beltza bizkot. Ahitzongi ditzen zait. Pues, guazen, probatzera eta... Bale, guazen. Bai? Ega, pues, guazen. Ahitzongi. Bueno, Ester, burladako aterpen gaude, sarreran. Bai. Ikarrizko txoko polita zue, Bai, bueno. Nahiko tokatu zigu aurtengo gauza honekin, itxia bertze toldo bat eta hola. Pixkot maldapan dago, bino bai, badu jendia gustura dago. Arantzak ote du, hola, eskandan bat edo... Bai, batxu. Gehiena, malda beti da. Nire atzean ikusten dut lehen aipatu dugun brasa edo, ez da? Aurten, gogotu zigu, imar dugu brasa paratu behar dugu kanpun eta kusi nola zitzen geren, zergatik jendiri gustatzen zaio brasa inako janaria. Orduan, maten dugu aukeran, haiztin erranduten bezala, txurrasko, olaskoa, txuletak, arraia, nahi dena. Eta bai, asteburuko menun sartzen da suplemento pixkotekin brasan eginako janarik ere. Eta, hola, pero badugu astez ere badugu menua, 13 eurotan dugu astezko menua, eta batzugu bi aukera astez. Astez nahi baldin badute iorek berexi, edo guk atetzen dugu menu degustazion bat. Degustazion hori zer da, zuek? Guk atetzen dugu, bi platera hasitzeko eta bi bigarrentako. Postria beti berexi. Eta hori gure amak beti zaten zuen kostumbrea, eta orduan, segitzen dugu eta hilarran, jendik, batzuri gustatzen zaio, bertziri gehiago gustatzen zaio bere istia, bino, bai, eskatzen dute. Hori lehen jatetxetan eta eramitzen zen honiz, ez da? Bertako sukaldariek edo atetzen zen, hantzeukan guzti hori eta... Eta guk horrekin segitzen dugu astez. Gero asteburutan maten dugu menua, asteburukoa 18 eurotan, badire 7-8 gauza hasitzeko eta beste 7-8 bigarrentako. Eta iztin erranduten bezala, brasan nahi dunak pixkot gehixiokin aukeratzen du brasako zer nahi duen. Eta hola. Eta aukeran, kanpoko maila hauek ere dituzue, barrenin mailak eta bertze... Eta goian badugu beste komedore bat. Bakarrik oaingo aforu, oaingo gauza honekin, jende gutxi sartzen da barrenin. Bino, iruleku batzugu jendia sartzeko. Udan, denbora honekin jendik nahigo du kanpun. Betire gusturago, ez da? Bai. Pandemiako garai honetan ibilizate jatekoak prestatzen eta eramiten zerbitzatzen kanpun edo nola ibilizate? Bai. Egin dugu gauz diferentik haunitz pandemiako denboran zengatik irausten duzu biziak. Eta orduan itxetara eraun dugu janaria. Oain jendia tortzen da janari hori eske eta erautzen dute iorek. Ikan segitzen duzu orduan, ez da? Bai, bino nahi baldin bada erautzia, ez badute modurik, erautzen dugu. Bakarra, gehiago pandemia denboran egon du gara erautzen.
eta, hola, bino nahi dunak, batek nahi badimadu itxin prestatzia nizerrakik, badula bankete bat, eta, nahi dugu entrante batzuk prestatzia guri, gure itxin, ez? Baitere badugu auker hori, zengatik egin dugu, lan hori egin dugu bakarrik, badugu urte bat ainen txarra, ez gara... Dena galerazi zagola, ezin lanik egin, eta... Bai. Nion aukeran ikusten duzu ikarrizko gauzpilek hemen Burladan, eta modu desberdinetan, ez da? Hemen bertan, gure itxin ere, eramiteko modu ere, eta aukera badagola, ez da? Bai, hori bai. Eta hola, bino, jendik dentikan eskatzen du, kartara eskatzen du, menua eskatzen du, bino, gehien bat da, en plan bocadillo, plater kombinato, hamburguesak, guk hamburguesakin badugu, hori, jendiri gustatzen zaio, eta eskatzen dute honitz. Eta bezeroen artean nola desberdintasuna edo sumatzen zu, lehen zen nolako edo ze motatako bezero etortzen zen, eta orain zein hurbiltzen den Burladara? Leheno Gipuzkotik tortzen zen jende gehiago, oain gauza honekin ezin ziren torri eta gelditu dire. Bino naiztin erranduten bazala, nik pil bat eskertu dut bertako jendia. Bai, zengatik, kanpoko jendia tortzen da, bino, ezin zen torri eta guain hasiko da tortzen, bino, guk tiratu dugu bertako jendikin. Gazteria gehiago sumatu da, edo jende heldu gehiago? Heldua inda pixkotik katu batetzeko. Bino, gazterik segitu du, eta bai, eta nik beti erratzen dut gaztia dentako da ona. Erro nahi dizut gaztik, helduk ere bai, bino, gehixigo ikatuak dire atetzeko, bazkaltzeko. Txertukin, orain hasiko da jende pixkot? Bai, gehixigo hasiko da, bino, bai. Hemen guk bertako jendia nik egia, pil bat eskertu dut. Aizu, oztuko zegu, gure ensalada hau gainera? Hau jamar da, ez da oztuta jamar, jamar da ateri eta segidun. Atia berez zendua da eta behar du... Bai, jamar da segidun. Bilotxean gisa hori ere jamar dela... Bai, dena, gauz bero guzia jamar da, bino hau ensalada batetzen da ez berua, bino, bai, foata hori kotzak ez dute, ez da hainen ona. Orduan hori probatu ordu dugu? Bueno, bai. Zerbitxko dizut, aber gustatzen zizun. Seguro baiet, nola etzi bada nahi gustatuko. Ni ikarri jale honana, ez? Bai, zueran zarra baitzera erdia. Elegante. Nik utxixo hartu behar dut baitakit nolkoa den. Hola. Zu bauzu hola, ikarri gustuko duzun jatekoren bat edo? Zu jateko, edo prestatzeko ere bai, zein da zuri gehien gustatzen zaizuna? Gehien gustatzen zaitena prestatzia da, solomillo bat foakin taola. Gero botatzen diogu salsa berexi bat, eta hori gustatzen zit, itia ongi atetzen zitelkoz hori. Adibidez, arraiak, hobekigo atetzen zkion ere semiri, eta ja, arraiak maten dit deskonfiantza gehiago, bino arage asuntua edo beldotxerria edo hola ensalada batzuk edo bai, gustatzen zkite egitea. Eta bezer hori zer da hola gehien gustatzen zaiona edo zergatik edo hurbiltzen dire gehienak Burladara. Gratia bira, hau, badu plater hau, ikarri gustuko duena jendik edo. Gaztin tartin, eta en plan bocadillo eta hola, aiztin errandutena hamburguesa. Eta... Gainera, hamburguesa ibarkatu, ogilla? Ogilla egiten dugu gionekerre. Bai, pepitakin eta hola. Ez da bimboko ogilla hori. Eta momentun erretzen dugu. Eta orduan atetzen da ogilla bero-berua. Eta hamburgues horrek, batxu gauza pila bat barrenen, kasi ez duzu itxitzen ere... hori. Gaztin tartin hori haunitz bokatak ere, bai. Eta ja, kartan, igual gehiago ensalada de pato, hilar gorrilla sakramentukin, itxeko txistorra, itxeko urdaia, itxeko dolkia, eta aiztin erranduten bazala baitere solomillo, gure itxin ezin dagoen solomillorik gabe. Txuleta eta gutxigo atetzen da, guaina barrasakin eta pixkot gehiago hasi da. Bino solomillo konfoa hori, agitz gustatzen zaio jendik. Eta beldotxa herrire bai. Eta gero egiten dugu baitere xuribeltxak. Ikarrezko lana duten. Eta lana dute, xuribeltxak. Eta, bino,
Arrakastare bai, ez da? Bai. Hemengo jendik ez, Zuri beltzako beltzak. jendia, igual itxine Gehigo, jente? pues Iruñitikan, do Gipuzkutik, do helduden jendik, Ja. gehigo. Hemen guk, ez. Ezu, bikaina dago, Bai. Ikarri ona. Bueno. Zei bat estraintzen jendiri hola gustatzia. Ahitza itzona. Bueno, Ester, ikusten dut hemen inurrieta ardo Bai. beltze bat dugula. Bai. Edamar dugu pixko bat. Horrekin txintxin bat emarko dugu. Bai. Aitz goxua dago ardu hau. Ni, Bueno, norengatik ginen dugu txintxin hau. hau burlada ostatungatik. Venga, burlado ostatu batik eta Nafarroko janarengatik, ez da? Hori da. Elegantia. Aitzona. Ahitza itzona. Aizu, postrire, Bai. Probatko dugu antxik Bai. postria. rede sozialak eta sare sozialak erabiltzen dituzue? Bai. Bai? Bai. Bueno, Facebook, Instagram, Bai. hola, eta gero, gere paginan ere patzen dugu gauzak, eta, bueno, bai, funtziontzen dongi. Hor, telefonoz betugu jendie behite reservak eta egiteko, Bai. nahiago izaten zuen eta beti egiten da, ez? Normalian, Bueno, asteburutan, Bai, asteburutan hobia da reserbatzia. Bai. zuek ere lasaiego Jo, beti egiten dugu xoko bat nomat ere, Bai, nomat zintzue. Bai. Ale. Honek ere kriston pinta. A ber. Ja goxua dagon. Bo, Agitzona. ikarri ona. Bo, ni holtziko bertze 10 programa grabatzen ditut, 20 kiloko egin naiz. Aizu, jan duten torrijarik hobena burladan. Bai. Egitan, bikaina. Egitan, Bai, gustatzen. Ahitz ona. Jendik erratzen du ona dagola. Ez da betiko torrija, badunek bere isitasuna, Bai. Bai. eta ahitz ona dago. Pues, aizu, kontentu tzitzen duzu. Bai, pues, egi erelikan errani mar da, Bai. Aizu, eskerrik asko nitz, Bai, plazerat zuri. izan du da, zurekin Vale. goiz hau pasatzia, eskerrik asko. Aitzongi. Bueno, Munduko zorteriko benena, Hoixe. opa dizut, Bai. A ber, nola sitzen geren noain, hauten gaudan. A ber, ongi joaten geren. A ber, Ino, bueno, pues pasatuko da dena eta... agilen bai, Bai, luze joaki da dena, baina, bueno, nozbait ere pasatuko da, bai. Pues holtzen, eskerrik asko zueri. Aukero da. emateatikan, Bai. bestelegu hemen txene egoten gara, eta espazat etortzen, pues ez gara inune ertzen. Berriz ere bueltatuko gara. Pues aitzen. Orain ja, bazkaldu eta afaldu do zer denik ere. Vale. Zuri ikusi duzu zer nolako jatetxe ostatuak eta aurkitzen ditugun hemen arantzan, gaurkoan burlada jatetxe ostatua, eta Ester burladakin egon dukora. Betze batin ere berriz hemen gara, Nafarroko janariak erakusten, eta Nafarroko jatetxe berriek ere ezagutzen. Bitartean, ongi izan, zaindu eta animo denokei. Venga, aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.